Gernikan ez dira asko, hau Astra arma fabrika izan zela ez dakitenak. Bere hondatutako itzurak horrela oraindik gogoratzen digu. Eta erabilera hau memorian geratuko da zeren eta udatik aurrera, armetik artera pasatuko da. Gune hau sormen lantegi bihurtuko da. Honetan artistek bere zentsumenak eta gaitasunak garatu al izango dituzte. Hortzaileak hemen babestera, programak lortu nahi duena da hemen oso gutxi zaindu den zerbait, orain artean oso gutxi izan den zerbait, da gure sortzaileei gauzak erraztea. Orain arte sortzaileak izan baditugu asko, baina zailtasun handiak izan dituzte lekuak izateko eta beren arteko erlazioak lantzeko, hezkuntza mailan elkarrekin sinergiak konpartitzeko eta poliki-poliki ari gara sortzen sare hau, nun eurek beren lekua aurkitzen duten, elkarrekin topatzeko modua egiten duten. Eraikin hau erabilera anitzekoa izango da, malgua bere alorrian eta hainbat zereginetarako erabili ahal izango da, ahalik eta material eta tailer kultural gehien izan daitezen bertan.